Euskal Herriko gazteria osoa maitemindu dute Mailabian Lain taldea. Leire Cristina, aurrera! Beraien talde guztoko bat da, orduan pospozik hartu dabe. Lainekin kantatzean esperientzia politie da, haurek ezautzi eta haurek asesten hartugixe konpartitzie. Hasiera baten apur bat lotzatute gauz, baina apurka jungo gara soltatzen. Kantu ondo aterako da, gainera kantu ezagun bat da, mundu guztizik ezagutzen daben kantu bat, eta gauze polit bat aterako da. Nik uste bertxeo politia gatukala, pixka aldatuta gurean nekiko. Bereien bertzuteak, izakit neska hotx goxok, eta baita altuk eta beste baju politiak entzun dituz. Guztua ebili da, beraiekin eta dena guztua bai. Jada ez gara 18, 20 gara. Presta zaitezte, hemen dator Mailabi. Mailabi finalea, hau agur! Pozik Mailabikoak eta hemen dauzkagu Lain taldeko abeslariak! Gabon, neskak! Gabon, Leire eta Cristina! Ze moduz, ongi etorri, Oso ondo. Bueno, izugarrizko arrakasta lortzen ari zarete Euskal Herrian, gazte jendearen artean, imaginatzen dut uda hurbil daukagula, agenda beteta izango duzue. Pentsatu alduzue telonero gisa Mailabikoak erutea? Bueno, gaur, segun nola teatzean, orduan pentsatuko dugu, telonero bezala hartuko ditu. Beraz kontuan hartu Mailabia, hemendik aurrera igual kontratoren bat edo aterako da. Zorte hon, neskak? Eskerrik asko zuei. Bueno, ilusio hitzak definitzen du talentu nahasketa hau. Alde batetik Mailabia, finalera joateko txartela lortu nahian, eta beste alde batetik musika munduan hasi berria den taldea. Eskenatokian Mailabia Lain taldea, Enazazu Iratzarri.
Lain taldea eta Maiabia! Eskerrik asko, Leire eta Kristina! Bueno, galdera. Ikusiko alditugu Maiabikoak telonero zuen kontzertuetan? Noski baiet. Jakina baiet, eskerrik asko, Lain taldea, txalo bat eurentzat! Ze polita den amets egitea eta ze gogorra den errealitatera bueltatzea. Bueno,